Listo. Hori da, lehen bizi osagaiak esango izkizuet. Bakailaoa azala, bakailaoa, tipula eta esne gaina. Lanean prestazteko, ezta? Atzo ez genizuen esplikatu bere eskulana berezi hau xendala. Bai, afizio txiki badukatana, hori da. Denbora asko ez, baina, bueno, hortako genuen. Hori da, hau ataria da, ezta? Gabonetan jartzen deuna. Bai. Hori da. Hemen falta duna da misterioa. Bai. Hori da, ez? Bai, Astua, Bella eta Ama Bergina eta danak San Jose eta baina goizegi da, guzti hori jartzeko. Eta gaur ekarri du berak, adierazteko bere afizioak hori itxe diela, eskulanak, ez da? Bueno, eskulanak eta denetik pixka, baina, bueno, haue gauza bat neukala hori ikasteko edo ikusten nuen eta gustokoa eta ikasi nuen pixka bat egiten. Hori da. Azteko behintzat eta gero ja, bueno, egunen baten... Eta gero gabonetan jatetxean ipiniko duzu, ez da? Etxean, gurasoen etxean jartzen dugu hori. Ondo. Atzo azken momentuan esan genizuen, gaur esplikatuko genuela eta listo. Esan arete dugu, ez da? Hori da. Eta gaurko kontuak baitare. Hori da. Listo, lanean azteko prest. Bueno, hemen dokago pixka bat bakailo xerra fin batzuk. Bai, hau da, lomo handi batetik zeuk egin da fin bakita, ez da? Hori da. Ondo finak dituzu, Bai, pixka bat izoztu bakailu bat, eta gero... Truko lek esan, Lehen da bizi izoztu, eta gero izoztu eta donian hobeto bakitzen dalako, ez da? Hori da. Gauze leko hona da, gustora hartzen dizkiu esplikazio horiek, Hori da. Porque gero itxian azten egiten, eta ez mentzaile ondo horten zen. Honek bere trukoa dauka, eta truko hori da, besteik izoztu pixka bat, eta gero moztutzeko makina baten... Urda espiko bakitzen den makina horietan. Hori da. Hor moztutzen dugu fin-fina, eta bueno, hau da geratzen zaiguna. Hori askotan karpazio egiteko eta hola erabiltzen dana baita, ez da? Hori da, baina bueno, hau aldatzen dugu pasta, aldatzen dugu bakailoaren partez. Izena jartzen diogu ravioliena. Betia dalako, ez da? Bete ingo ditugulako. Eta guan pentsatzet, hemen bete berdana jarriko dula martxa. Tipulakin betetzen ditugu, orduan, enko dugu tipula moztu fin-fina. Bai, Juliana eran ebakiko duzu? Bai, hori da, Juliana era baino fin-fina. Eta gero hori, oliokin jarriko dugu martxan. Biratzen den bitarten, gara moztutzen. Hori da. Eta gero saltsa baita martxan jarriko dugu, baina, bueno... Lehen da bizi tipula, ez da? Hori da, tipula. Hasi da bakitzen. Bueno, tipula bakitzen nahi da bitartian, badakizu ezakana inguruan gabiltzala, etxarria eranaz. Zenbat biztanle? 2004 inguru txostxe gabiltza, bai. Herriak 700 urte omen ditu. Bai, herriak 700 urte eta bere historia dauke baita. Bai, bere garaian, bueno, zian herri txiki asko, eta ostu egiten zuten, eta osten zian ostutzela. Zer egitea? Ostutzera herritarrei, orduan lapurtzea! Bai, lapurtzea. Bale, lapurtzea. Eta erabaki zuten biztanleak danak banatu, eta herri handiago bat egitea, eta defendatzeko. Orduan bere garaien zuen etxea zeuden jarrita hilara handune luze baten, defendintzeko hobeto, aldetikan edo bestikan sartzen bazian. Eta horrela hori da etxareko historia. Eta gaur eguneko bali joaldu, porque lapurra jarraitzen dute, Bai, bueno. Gaur egun alarma jarri behar, ez da? Gaur denetetik jarri beharra da. Lapurra de guante blanco eta de guante negro zendan bezala. Bueno, eta kolorezkotakoa, claro. Bai, gorko honen ez gaude libre inor. Edarki da. Hori da. Eta, bueno, astu intzazkio kartzia pena bada, baina, bueno, folietuak eskuen eukitzeko, esplikatzeko, zergatikan dituelako hor inguruan ibilguneak ja prestatuta eta gehien bat bisitatzeko bertan dauden 10 trikuarri daude uste guztira. Eta orduan, ibilbide desberdinak, klaro, batzu dira 2 ordukoak, beste 3 ordukoak, 4 eta 5 ordukoak ere bai, bakoitzak nahi duen tamainukoa ardezala, eta ibilbide bakoitzean daude, 2, 3, o 4 trikuarri. Bai. Hori da? Daude... bi bide, gehienez. Bai ba. Eta... Markatuta daude, gutxi gura bera batzutan, hasi baino lehenetik gustatzen da jakitea zenbat denborakoa da gutxi gura bera. 2 ordukoa, 4 bostekoa ere bai. Normalean markatuta dago, baina, bueno, normalean azkarra egiten da, baina bai. 3 ordu, 3 pasa, bai. Eta gero motza 2 ordu, hortxe. Erki ba. Polikia da gainean baso tarten eta gero bakoitza udaran bere politasun, berde berri dago eta gero guain, por ejemplo, dago tonelada pila batekin. Gorriak, horia, marroiak, denetatik daukagu. Gaine udara hainbeste luzatu da, udazkena,
Eta, bueno, udazkenien ja gaurko goaldiakin, gaurtikan aurrea, ja... Broma gutxi. Broma gutxi, hori da. Bai, bueno, martxan, segitzen da. Eta hori, potxatzen jarriko dugu. Bale, pixkatik emango diot, potxatzen utzi. Hori da. Eta bitartzen jarriko dugu salsa egiten. Bale, eta bai, salsa egiten jarri zazu, potxatzen eta listo. Hori da, jarriko dugu bakaio azalak. Bai. Hemen katillo jikian. Bai, ze salsa ingo zu? Pentsatzen igual pil salsa horrela? Pipila antzekoa. Antzekoa. Pipilen antzekoa. Bai, hartuko naiz esne gaiaz. Bai. Pixka bat edo olioakin eta untosia de pixka bat emateko. Bai. Eta azkenen geratzen da pilpila antzeko bat. Garti ba. Oso salsa polita eta... Fina eta... Bakailo guztua hundikin, eta azkenean tipula eta bakailo guztuakin, dana nastuta ona geratzen da. Ona geratzen da, eta? Bai. Bale, orduan zengo geha, 10 minutuan, 20 minutuan, hau potxatu zai? Bai, 20 minutu hola izango da. 20 minutu behar ditugu, ez da? Bai. Bagatoz berehala. Hartu du kolore pixkat, Bai. Ez geha, hemen kontu kontarion, hemen geha tipula zai, ez da? Bai. Hori da. Ja, nik uste ja listo dokagula. Hau listo izan lingoet? Bai, itzali, bai. Bale, ba. Eta gero bakailu krema egiteko ja espresa dokagu. Bai. Zingu zu birrindu hori? Bai, hau egingo dugu birrindu, Bai. eta gero maionesa edo pipi bate bezala egingo dugu oliakin... Emulsionatu. Hori da, emulsionatu. Arki ba. Eta hau baita birrindu egingo dugu. Dana birrinduko Bai, dugu, dana birrindu dugu. Bale ba, txampotuan sartu eta... Hau egingo dugu. Ah, birrindu uste nuen turmiza pasa. Baita. Baita, baina labizia azala kentzeko. Ah, bale. Ah, klaro, eske bestela geldituko zau grisa. Hori da. Teste nahi kolore hori hartzia. Hori da. Ondo. Bueno, jakin dut, Elizan kontua jakin ditut, Eliza dala gotikoa eta barruan dakan retabula dala barrokoa. Esplikazio guzti horienak eman dizkizuet, baina ez dakio eta seguramente aste guztien itxitan dela egunez. Eliza omeza garaian zabalik anongo da, baina bestela itxita aurkitzen dira asko, baina bueno, jaieguna bari bada, aprobetxatu, bisitatu hori, herritik buelta bat eman, eta listo, ezta? Hori da. Hori da. Plaza baita oso polita dukagu. Oso polita dakazu? Bai. Eta plazatikan, plaza akaberan dago Eliza. Eliza, hori da. Pena bat izaten da, nola lapurretak izaten dian Elizetan, Eliza hila guztiak itxita aurkizten ditugula. Hori zen da razua, baina bueno. Tximba botako diogu baita, hori. Hori da. Aizu, eta zuek atzo esplikatu genizuen, zu zakanon zaudetela, eta atzealdea, segun noa behika zaben, atzealdean aralar balin badakau, aurrian dakaula, zea mendila berain. Beriain mendia. Beriain mendila. Eta han gainere ermita bada, Sandonato. Sandonato, iritsi zean noiz bai? Bai. Zenbat aldiz? Asko dira esateko... Eskola garaian? Eskola garaian behin eta gero beste aldi pare bat edo 3 bat. Askotan zizaten da, Hori da, askotan... Gertu eta gutxi jo izana, ez da? Hori da. Nik indadakat ba, nik itxina izadaino, bai? Saio eharra potako zenun. Bai, hor izaten da famosua kotxi alderdi batien lagatzen manin bazu, hor gainea jo, eta gero erradura moduan buelta eman. Bai, kotxi alderdi batien laga, eta gero esaten duen nundi behitzen da nola dan, erradura... Hori da. Hori da, buelta eman, eta gero bukaera, Sandonatoko ermitan. Hori da. Eta gero jetxi, eta gero, klaro, beste kotxe 1000 jonin behar. Bi kotxe bihar dian, ez da? Bai. Buelta hori handia egiteko, bai. Baina, bueno, oso egun pasa kompleto izan zen, da ondo pasatako egun pasa hori da, bai. Zabitu, gaur honetako balioit, behin bakarrian hiloet, Bai, eta ure gehiago ezagutzen da Sandonato bezala, baino berez, Beriain dauka izena. Izena bai. Nik uste nuen Sandonato zala, mendi guztia, baina ez da Beriain eta gero ermita bakarrikan Sandonato. Hau ja, saldain dugu, eta baina martxan jarriko dugu... Hori da. Tipula mermela da, edo ditzen diogu, baina, bueno, berez ez dauka azukrea, baina nola tipula da nahiko... Tipulak ematen dion gozotasun horrekin, erabili leike, esan ez, tipula mermela dela. Hori da. Orduan, pues, ala xeintzen dugu. Beak nahiko gozo daka eta karamelizatzen da behar. Hori da. Berrin dengo dugu baita. Mintxe. Nahi hori mezun egin zartu? Horrekin ondo? Bai, karri. Hori da. Zikina dagoen, pas, ez dago, zikiniko goia. Hau, gorko platera den nahiko senzilloa da, baina, bueno, azkenean... Senzilloa, baina, klaro, demora bihal da, tipuna goxatzeko... Hori da.
laminetan egiteko, bai, badu bere, bizterillo baino gehiago denbora... Hori da. Bai, denbora behar da. Tana ondo berrildu. Bai. Eta gero ja, ingo dugu ja, rabiolia bete. Ravioli dugu ditzen duguna rabiolia dana. Bai. Gero labea sartzeko dana. Bai. Eta labean ez du behar izango denbora hondirik. 4 minutokin, azkenean hain fina da, Bai. ze hau berehala egiten da. Eta rellenoa nola ez daukan kantitate hondik. Eta gero baitaren nola egina sartzen diozun, Hori da. orduan horrek asko Hori da. aurreratzen du. Hala da. Eta ravioli gehien bat, zerratikan izena, Italiatikan ravioliak dia pastakin betetzen ditugu, ezta? Hori da. Eta forma berdinen bakailuekin. Guk euskal ravioliak esango genuke. Hori da. Ideia pixka bat hori da. Aquí va. Probatu ditugu. Bien jarriko diogu. Pixka bat ekinkan. Horrela. Eta hau urtean behin bitan, urte guztian Hau zehar, urte guztian zehar, ezta? bai. Horrek nahi du izan, bezeroak gustora jaten dutela, eta ez dizuelak kartetik kentzen uzten, ezta? Hori da. Daude gutxi gara Bezero, bera. kentzen ez da, gero gustoko baldin maizuak, gero zaten, urgun etortzean, baditu zu ravioliak? Ez, bai, Hori da. gustokoak baldin badia, ondo saltzen da, ezta? Hori da. Etxean baditugu, 4 bat plater, o 5, azkenean jendeari asko Esaten gozoen da, los zaionak. intocables. Hori da. Eta zertako aldatu, ze jendeak gustora jaten baditu, Bai. ez du behar. Hori badakizu daukazula, seguro. Hori da. Orduan, egin. Hartuko dugu horrela. Bai, ondo itxi, era batea eta bestea. Hori da. Jarriko ditugu. Bai. Lagunduko diogu horrela. Horrela. Azkenekoa. Eta listo dira. Hau labea sartzeko prest. 180 gradutan un cuchillo. Ez 180 180 gradu, gradu, bai. bai. Pixka tostatzeko, ezta? Bai. Tostatuko baino behar du, 3 bestela behar izango duen denbora gehiago. Bai. Bai, pixka bat egiteko, Nik prestatuet 180. hori da. Primera. Hori da. Zenbat, 10 minutu? 6 minutu nahiko. 6 minutu barru, bagatoz. Txibritzen, Carlos? Nik uste ondo daudela. Pixka tusti dira, baina, Bai. bueno. Baina, bueno, ez da gero jarriko Pixka, txugu poleki plateran eta listo. Hori da, edarki ba. Bueno, Bai, espatula bat nahi ateatzeko? honekin txe, bertan Honekin, nika bale, bai. edarki ba. Bale, hemen gastura hori izango da, eta Bai, itxe. eta bukatzeko erraza daukagu. Horrexin, ipini. Salsa piño plateronekin kontrastuan daukagu. Hori da, horregatik aukeratu dut plater beltza. Bai, Hori da. de kolorek. Ez egizue fijatzen zazte, baina gu zeiatzen geha, geho platera ikusteko orduan, beltza, txurila, kontrasti egiteko, gauzoienak gogoan ditugu. Eta zuzenketa bat, zuzenketa bestakit. Ezan deu leno, Sandonatoko ermitan, izan naizela, baita zure, hortxean, baina Sandonato bakarrik ez da. Bertan badao baita ere, San Kaiet. Nik uste nun Kaiet, nik ezautzen mutiko eskor bat, eta izena modernu zala. Enun pentsatzen santua zeukanikan. Bai, ez da nik. Ez? Ez, Zuke ez, eh? ez, nik ez dut pentsatuko. Eta hoxen, baina baita ere, Sandonato, zuei ezmentza zuetokatzen etxarria aranezeko Ez, guk ikusten dugu oso ongi etxarrite, baina guri ez da baina zeuena igutokatzen. ez da? Hori da gehiago uartearekin, bereiena, unanue, Unanu eta garrano beta azpian daude. hori da. Baina Zuek ikusi bai, baina zuena izan gabe, ez da? Hori, guk disfrutatu egiten dugu, baina ez dugu... Bueno, ez da gutxi beha, eh? Hombre. Ondo. Hauxen, listo, honela xen? Botako diogu bukatzeko, Begira. hautsa tomate hau da azala, desedritatua, Bai. eta gero trituratuta, eta pixka Hori bat da. kolore pixka bat emateko, edo... bueno. Hori da, ondo lehortu, azala, Hori da. tomatien azala bakarrikan, ez da? Azala bakarrikan. Azala bakarrikan, eta gero... Bai, izaten dira molinillo, bai. kafe Tres en uno, un, dos, hori da. tres, hola. Azkalik lehenoko kafea Bai. txikitzeko, pues, Bai. aitan sartu eta... Hori da. Bai, betiko aparatu horiek, ez da? Hori da. Zertako erabili? Bau egiteko adibidez. Gaurko lehen biziko platera bukatuta. Beirala gastatuko dut.
Gure xefaren azken ukitua. Tipula juliana eran ebaki eta lasai-lasai zuestitu. Bakailau azala esne gainarekin egozi eta egozi ondoren azala atera eta oliba olioa gehitu eta emultsionatu. Bakailau solomo zatia zabaldu eta tipulaz bete eta bildu eta labean zartu. Bi osagaiak platereratu.